lehenengoa, eta amaika denak, amar, zemaki bodo bile, eta beste urte batez, hemen gara, nien naiz gehiagin luzatzeko, eta gaina esan beharrekoa da, urtero esaten dutena, baina esan beharrekoa. Azkenen, hasi ginenen, sagarrotegin ireki da, Goierrin erekia, azkenen zan, sagarron ingurun sortzen dan pakete turistikoi, oso ondo etortzen dela, gainontzeko, Goierriko edagile pribatuntzat, azkenen, Barcelonatik, Kataluniatik, edo beste erkidegotatik, Bizkaitik eta etortzen denen, aste bukaerako planak egiten dituzte, eta horrek esan nahi do, baten, bazkari bat, otordu bat, ingo dute sagarrotegi baten, baina aste bukaera betetzeko beste zerbitzu turistiko gehiago bete behar dituzte, edo kontsumitu behar dituzte. Orduan, Gutzako eta Goierriako, sekulako keda da, horrelako pakete turistiko bat, sortzea. Eta deialdiei, Goierritarra asko ongo dalako, hemendik Aste Santu bikarte, maiatza bikarte, bere launekin, zenitartekokin, edo urrutiko jendekin antolatuko ditula aste bukada pasak eta horrelako txango, akordatzea, programa osatzeko orduan, sagardotegikin batera, bat daudela beste bat eta errekurtso Goierri, eta bertako izatea, aldala, Goierrin bertan, gehatzea. Tengo gusta oparoa izan da, sagarra asko izan da, esperantza zan oinanak irutzeko gaineko guzta izatea, baina, gero gertatu dio, gara beroa izan da, lehorra izan da, eta horrekin du sagarra fiskal lurrea eroi, eta guzta amoztea, eta ez dugu segitu oain biurteineko guzta izatea. Bestalde, taldetik sagarra ona izan da, ze beroak eta guztikin eta azteko eta egokia hartu du, eta taldetik ondo. Kantia aldetiken, Goierrin nire kupelatan eukiltzeora larion bat mila litro gutxi gora behar, horietiken egun berrogeta bat mila litro euskal sagardoko izango zen, eta horiek ekoizteko berreun dauela mila kilo zagar erabilikeo euskal sagardo daiteko. Horrek ez du esan nahi, sagar gehi ez dut erabili, hemen Goierriko sagardo gehiak sagar gehi erabiltzen dugu, baina bestelako motako sagardotik ere erabili. Gero komentatu baita ere hemengo Goierriko sagarrak neu gorrago die eta udaran bero gehiago ikionez izaera handiko sagarra izatea eta guztioa izatea. Eta nahiz eta goten sagardo pixka eta harintxo izan da, alkoholez pixka gutxiko bakoixo izan, alare garantizatuta da hemengo Goierriko sagardoke behar da gorputz eta indarra eta kalidade izango dira. Bueno, pues, Goierriko sagardoa, txotx. Earra. Goierriko sagardoa, Goierriko sagardoa, txotx. Ahí